etorriak saio berri batera, gaur urriak 4 ostirala bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik Javi Arakama izango dugu, Euskara Bilako zuzendaria dena. Hizkuntza gutxituen Europako txostena kaleratu berri dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Txuri Oiorekin egongo gara. Bihar Iruñean urriak 5 Palestinari elkartasuna adierazteko manifestazioa egingo dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1852an, Baionatik Uruguaira joandako ontzi bat urperatu egin zela informatu zuten, 230 euskal herritar hildakoen artean. Urte batzuk geroago, 1957an, Sputnik historiako lehen satelite artifiziala igorri zuen espaziora Sobiet Batasunak. Egun berean baina 1981an kanpaldi herrikoia egin zuten Belaguan gune militarraren aurka. Eta bukatzeko 1983an Boris Yeltsin presidentearen aginduz militarrek Errusiako etxe zuria bombardatu zuten. Asteburu honetarako agenda errepasatuko dugu. Ostiralean alde batetik Bardoak 2024 finalaurrekoa ospatuko da Irurtzungo Pikuxar elkartean. Bardoak 2024 finalaurrekoetara iritsi dira joateko saioetako bat Irurtzunen jokatuko dute. Argako bisiguak eta mutilautuak izango dira lehian Pikuxar elkartean, arratsaldeko 6:00 Beste alde batetik, Bardoak 2024 finalaurrekoa egongo da, baina oraingo honetan Tafallan, El Aguazón Peñan. Manteleko Sobrak eta Baztanzopak taldeak arituko dira finalaurrekoetan Tafallako saioan. El Aguazón Peñan arratsaldeko 7:00 izango da saioa. Gainera, Ez eta Bris taldeen kontzertua egongo da Txintxarri tabernan. Txintxarri tabernan Ez eta British taldeek kontzertua egingo dute. Iluntzeko 8:30 hasiko da eta sarrerak 10 euroan lortu daitezke. Larunbatean alde batetik Iruñetik Santxikorrota lasterketara joateko autobusa antolatu dute Zaldiko Maldiko eta Euskaldunon biltoki elkarteek. Urriaren 5ean Iruñetik Arguedasera joateko autobusa goizeko 7:30 abiatuko da, Tres Reyes hotelaren paretik. Itzulera arratsaldeko 6:00 eginen dute. Tiketak 20 euroan dira salgai. Beste alde batetik Arrosa eguna ospatuko da Artazun. Urriaren 5ean, larunbatean, Arrosa eguna eginen dute Artazun. Nafarroa behereko Arrosa herriarekin Artazuk izandako lotura historikoak berreskuratu nahi dituzte. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian laneko bajak malguagoak izango dira partzialki lan egitea ahalbidetzen duten kasuetan. Elma Sainz ministroak aldi baterako ezintasunaren erreforma aurreratu du. Sindikatuek eszeptizismoz hartu dute albistea. Argazki nagusian, Baluarte Plaza pago zurezko alfombra handi bihurtu zuten Nafarroako Unibertsitateko arkitekturako ikasleek. Titularrean Iruña topagune gisa. Gorri koloreko berrian, seme-alabak minbiziarekin zaintzen dituzten funtzionarientzako baimena 18 urtetik 23 urtera luzatzen da. Hori koloreko berrietan, alde batetik agur hunkigarria Koldo Martinezi. Beste alde batetik Osasunak 2 batzar egingo ditu urriaren 19an. Jarraian zizak jateagatik intoxikatuak. Eskuineko berrietan, goikoan sexu indarkeria 30 urtetik beherako emakumeekin lagatzen da. Behekoan berriz, Natsubintzak alokairuko babes ofizialeko etxe bizitzen lizitazioa hasi du. Ezkerreko berrietan, alde batetik gobernuak eta Bilduk mozal legea gehiengorik gabe aldatzea adostu dute.
Beste alde batetik, eremu urdineko langile bati eraso egiteagatik 21.100 euro ordaintzera kondenatua. Diario de Navarraren titular nagusian poliziari desobedientzia zigortzen dion legea biguntzea onartu dio Sánchezek Bilduri. Aldaketak gomazko pilotak debekatzen ditu, baina oraindik ez du nahikoa euskarririk. Argazki nagusian arkitekturako ikasleak Iruñeko topaketetara sartzeko alfombra bat osatzen duten zurezko diskoak jartzen. Titularrean pagoazko alfombra topaketetan. Arkitekturako ikasleen egurrezko 18.000 disko inguru jarri dituzte baluarteko sarreran. Eskuineko berrietan alde batetik Nafarroako metalgintzako enpresak langile eskasiarekin. Beste alde batetik gobernuak bajak planteatu ditu partzialki lan egin ahal izateko. Jarraian Rosello Artzapezpikuak onartu du Elizak kalea galdu duela. Ondoren talde txinatar bat Zangotzako meategiaren buruan. Goiko berrietan batetik burmuina mimatzen duen autobusa hartzen du Iruñeak. Bestetik gehien eta gutxien garestitu diren elikagaiak. Azkenik Boiomo momentuko zentraletako bat. Gara egunkariaren titular nagusian Mozal legea ezabatzera hitzartu dute EH Bilduk eta Espainiako gobernuak. Akordioak amaiera emango diote desobedientziagatiko zigorrei, gomazko pilotei eta beroko itzulketei. Argazki nagusian Moniki Saskira jaurtitzen dugu. Titularrean Euroligako 25. edizioa estrenatzeko garaipena. Saski Baskoniak bart egin dio 2024-2025 denboraldiko Euroligako ibilbideari, 25. aldiz jarraian. Goiko berrian Aizpea Otaegi Errenteriako alkatearen hitzetan, egoera aldatzeko alokairuak topatzea baino gehiago behar dugu. Honen azpian Laurent Perpignaren kronika dugu, Libano hegoaldea eta okupazioaren trauma. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Atletikek gozo jarraitzen du eta Anoetak 2 porrot jasan ditu. Eskuinekoan, ordea, artefaktua atala dugu. Martin Ugalde, kazetaria eta abertzale sutsua izenburuarekin. Berria egunkariaren titular nagusian, EH Bilduk Mozal legearen atal kaltegarrienak aldatzea adostu du Espainiako gobernuarekin. Gomazko piloten erabilera, autoritateari errespetu falta eta desobedientzia eta migratzaileen kanporatzea aldatze bidean. EAJ prest dago lege berri bat babesteko, baina zuzenketak egingo dituela iragarri du, agintaritza printzipioari eusteko. Argazki nagusian Atef Abu Saif idazle palestinarra antzoki zaharrean. Titularrean bakearen alde borrokan. Gazako eguneroko agurera ekarri du Atef Abu Saifek eta elkartasuna eskertzeaz gain Israelen erasoari aurre egiteko ekimena eskatu du. Goiko berrian gaur hitza atala dugu. Udazkeneko uzta, euskal literatura modernoaren aintzindarietako bat eta lanik berrienak nahasian. Ezkerreko berrietan, alde batetik, zuzenbideko irakaslea kaleratzeko prozedura hasi du EHUk. Beste alde batetik, Euskal Elkargoak enpresen gaineko zerga igotzea ez dute ontzat jo bordelen. Jarraian, gaixo baimen malguak bultzatuko ditu Espainiako gobernuak. Bukatzeko Europa Ligan Reala ezinean aritu da Anoetan eta Atletik txukun San Mamesen. Euskal Herria irratiaren titular nagusian Artika Berrin iragarria zegoen etxegabetzea bertan behera behin-behinean. Berkaja banketxeak pertsona bat bere etxetik bota nahi duela ohartarazi zuen etxebizitza sindikatuak eta etxegabetzea gelditzeko protesta deitu dute gaurko 8:00 Artika Berrin. Eskuineko berrietan, goikoan Ainoa Mendiluzeren hitzetan, etxe kaleratzea behin-behinean geldiarazi dute, baina gertutik segituko dugu kasua. Etxea uzteko agindua zuen gaurko emakume batek Artika Berrin eta momentuz bertan behera gelditzen dela jakinarazi du Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak. Emakumearen abokatuak atzo jaso zuen deia epaitegitik eta ebazpenaren berri eman zioten. Azaldu du Ainoa Mendiluze sindikatu horretako kideak. Erresistentzia egiten segituko dugu, gertutik jarraituko dugu presioa egiten. Behekoan Amaia Urkizaren hitzetan, herri itunak lortzeko proposamenak bilduko ditugu kongresuan. Eusko ikaskuntza bere 19. kongresua burutzen ari da Gasteizen.
Kongresuko azkeneko jardunaldian lurraldetasunaz eztabaidatuko dute, hiri eta landa eremuen arteko harremanetan sakonduz. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Javi Arakamarekin gaude, Euskara Bideako zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso gustora. Hizkuntza gutxituen Europako gutuna atera berri da, ondo dakigun bezala, baina horrekin sartu baino lehen, azaldu guzu pixkat zer da gutuna hau edo txosten hau? Bai, txosten hau egiten dute Europako kontseiluak aukeratutako aditu independiente batzuk. Hau duela 40 bat urte egiten da, gurean duela 20 zerbait urte, 34 inguru. Eta bitxia da, zeren Espainiak lehen aldiz sozialisten gobernu batekin sinatu zuen gutun hau, akordio hau, eta alderdi popularrak gehiengo absolutoa zeukanean, Jose Maria Aznarren garaian, berretsi zuen akordio hau. Diot bitxia, ze gero sartuko gara edukian, baina betetzen ez dutelako, baina bai Espainiako bi alderdi nagusiek sinatu dute eurogutuna, eta printzipioz berri pozgarria da, gero falta dena da betetzea noski. Baina bai, duela hamarkada batzuk ja etortzen dira, 3-5 urtean behin, normalean 5 urtean behin, estatura, eta bi hizkuntza gutxitu bat daukagun erkidego ezberdin, eragile ezberdinekin biltzen dira. Eta zergatik sortu zen hau edo ze helbururekin? Bai, Europako Kontseiluak ikusten zuen kezkaz, estatu gehienetan, egia esan da, baina estatu batzuetan batez ere, ez zirela neurriak jartzen hizkuntza gutxituak babesteko. Eta haiek erabaki zuten, haien gain hartzeko nolabait estatuak mugiarazteko ardura hori. Eta ordutik mugitu zuten gutunarena, estatuak ez daude derrigortuta betetzeko, ez da loteslea zentzu horretan, baina politikoki eta simbolikoki oso garrantzitsua da bai sinatu izana, bai gero bete izana gehiago edo gutxiago, ez da normalean arduradun politikoi ez zaigu gustatzen kanpoko inor etortzea esatera hau ezara ongi egiten ari, ez da bere garrantzia dauka. Eta nondik, zein dira txosten hau egiteko erabiltzen diren iturriak? Bai, alde batetik adituek legedia eta araudiak eta aztertzen dituzte, gero posta elektronikoz eta telefonoz eta harremanean gaude, eta gero egiten dute normalean bisita bat zonalde bakoitzean. Estatuaren kasuan, badakite egon zirela Galizian, egon zirela Katalunian, egon zirela Balearretan, Euskadin, Nafarroan egon ziren 2024ko urtarrilaren 18an, eta egun osoa eman zuten elkarrizketa ezberdinak egiten eragile zerrenda zabal batekin, eragile publikoekin, Nafarroako gobernuarekin, udalen ordezkaritza batekin ere bai, eragile pribatuekin, euskalgintzarekin ere bildu ziren, alik eta bilera gehien eta alik eta eragile gehien elkarrizketatzen saiatzen dira haien txostenari forma emateko. Orain kaleratu berri da txosten hau, eta Nafarroako euskararen inguruan apunte batzuk eman dituzte, ezta? Bai, guk hasieratik esan dugu pozez hartu dugula txostena. Apunte horien barruan badaude txaloak eta badaude txistuak, eta ez dakit ez, guk garrantzia handia ematen diogu txosten honi, izan ere gobernu honi forma ematen dion akordio programatikoan proposatu genuen, eta hola dago jasota,
arretaz begiratuko zela txosten hau, eta aldugun enean, gure kompetentzien barruan, gobernuaren kompetentzien barruan, betetzen saiatuko garela. Hori dago idatzita eta sinatuta, eta horregatik, saiatuko gara noski atenditzen ohar hauek, ez? Gauza ezberdinak aipatzen ditu txostenak, ja edukian sartuz pizkatxo bat, nahi duzu, bai, alde batetik eta asteagatik, txalo horiekin nolabait, ez? Bai, argi uzten du, jarraitzen dugula 2015an markatu zen bidean, haiek aurreko txostenean 2006 garren urtean egin zutena, 2008 batean kaleratu zen, baina kubritzen zuen tartea zen 2014-2016. Oraingoak kubritzen duena da 2017-2021 bat. Aurreko txostenean ja esaten zuten 2015an inflexio puntu bat egon zela, ordutik gauza asko aldatu direla onerako, Nafarroan hizkuntza politikari dagokionez, eta hori berresten du txosten honek. Eta gu pozik gaude horrekin, ez da, aipatzen dituzte adibide batzuk, ez dakit horre, aipatzearen hainbat adibide, irabazi asmorik gabeko elkarteen kasuan, bai esaten da, orain fundamentuz laguntzen zaiela eta haiekin kolaboratzen dela, azpimarratzen dute, ez dakit, euskaltegiek eta euskara ikasi nahi duten helduek jasotzen dituzten diru laguntzak, aurretik, uperen garaian, 0 eurokoak zirela, euskarazko komunikabideak ere beste modu batez tratatzen dela, euskararen inguruko kanpainak sentsibilizatzeko eta egiten direla, lehen egiten ez direla, hori txalotzen jarraitzen da nolabait, ez? Baina aldi berean, beste gauza arlo batzutan esaten dute asko daukagula hobetzeko. Hemen, banatuko nuke alde batetik, estatuari esaten dio zertan hobetu behar duen estatuak, Nafarroan eskaintzen dituen zerbitzuak, eta Nafarroako gobernuari ere esaten dio zertan hobetu behar duen, ez? Eta nahi baduzu igual, Nafarroako errealitatea, Nafarroako gobernua hitz egiten hasita, bai aipatzen dutela zonifikazioarekin amaitu behar dela. Hau konpartitzen dugu euskara bidean, eta gobernuko alderdi batzuk konpartitzen dute, baina zoritxarrez ez dago gehiengorik, ez gobernuan, ez da parlamentuan legea aldatzeko. Legeak parlamentuan aldatzen dira, eta lege hau aldatzeko 26 boto behar dira, eta zoritxarrez 26 boto horiek inoiz ez dira egon prest zonifikazioarekin amaitzeko. Hortan, insistitzen jarraitu behar dugu, gomentzitzen saiatzen jarraitu behar dugu, baina aldi berean pentsatzen dut, halako txostenek eta halako iritzi independientek, baina aldi berean adituek, egindakoek, laguntzen aldutela, pizkatxo bat lan horretan, ze, ez da lau emozionatuen ideia, baizik eta zerbait garrantzitsua benetan sakontzeko hizkuntza babesteko neurrietan, ez? Argitzearren, zonifikazioa eremu euskaldunean, mixtoan eta ez euskaldunean banatzen da, ezta? Eta esaten dute Europatik euskaldunen eskubideak urratzen dituztela, ezta? Bai, esaten duen dena da jarri behar direla neurriak eskubide horiek hobeki bermatuak egon izateko eremu mistoan eta eremu ez euskaldunean. Baina aipatzen da espreski zonifikazioak egiten duen kaltea. Gure ustez, konponbide, ez behin betiko konponbidea, baina konponbiderako bidean oso garrantzitsua izanen zen zonifikazio honekin amaitzea, euskara ofiziala izatea Nafarro osoan, eta hortik aurrera asko zerrazago izango litzateke neurri eraginkorrak jarri izatea. Adibidez, merezimenduaren dekretuari, 2017ko merezimenduaren dekretuari elegitea jarri zitzaionean, Nafarroako epaiek esan zutena, izan zen, eremu euskaldunean ezin gara sartu. Euskara hizkuntza ofiziala da, eta proposatutako neurriak egok ikusten zituzten, baina egin handi batean euskara ofiziala zelako. Ez ziren sartzen baloratzera, ea gehiegi baloratzen zen euskara meritu gisa deialdietan, edo ez ziren sartzen, ez zuten komentatzen esaten zuten, hemen euskara ofiziala da. Beste bi zonaldetan euskara ofiziala ez denez,
Azten ziren ja balorazio, nire ustez nahiko subjektibo eta partikularretan, Europako gutunari, por cierto, kasu gutxi egiten ziotenak, eta hortaz, etorri ziren ebazpen batzuk edo erabaki batzuk, ez? Baina euskara ofiziala izanen balitz, halakoak egite asko zailagoa izanen litzateke. Eta zein da bidea zonifikazio honekin amaitzeko? Parlamentuan gehiengoa edukitzea, ez dago besterik. Nafarroako euskararen lege aldatu beharko litzateke horretarako, eta aditu nahikotxoak esaten dute ere LORAFNA, mejoramenduaren legea, aldatu beharko litzatekeela. Horretarako, ez genuke bakarrik beharko gehiengoa Nafarroako parlamentuan, baizik eta baita Madrilgo kongresuan ere. Zailagoa da, badakigu, baina momentuz nahiko lan daukagu Nafarroako parlamentuan 26 boto horiek lortzeko. Inoiz ez da lortu, eta une honetan ez dago gehiengorik hori aldatzeko, baina zorionez edo zoritxarrez, hemen gauzak aldatzen dira, aldatu behar diren instituzioetan, lekuetan, eta kasu honetan, lehenik eta behin, Nafarroako parlamentuari begiratu behar diogu. Eta urrun ikusten duzu kontua? Une honetan ezinezko egia esan da. Gu saiatu ginen asko, eta hemen ez naiz hitz egiten ari Euskara Bideko zuzendari gisa, baizik eta aurretik nintzen Geroaiko parlamentaria gisa, eta saiatu ginen 2019an, saiatu ginen 2023ko gobernu osatzeko negoziazioetan, eta hor beti jaso genuena izan zen ezetza, eta ikusi genuenean zegoela modurik Alderdi Sozialista bere posizioetatik aldatzeko, onartu behar izan genuen, ez dago gehiengorik horretarako, parlamentuan Alderdi Sozialistaz gain UPN, PP eta Vox ere kontra daude, eta egoera honetan gaude, momentuz ezin aldatu, alderdi batzuk ez dutelako nahi, eta ez dagoelako modurik posizio horietatik mugitzeko bultzatzen jarraitu behar. Eta aipatzen den beste kontu bat da herritarrek administrazioan euskaraz hitz egiteko eskubidea da, ez? Eta honen inguruan zer aipatzen da? Bai, Europako adituen txosten honek esaten du argi eta garbi ez dela bermatzen, ez? Herritar euskaldunok, administrazio publikoekin euskaraz hitz egiteko daukagun edo harremantzeko, ez bakarrik hitzez, posta elektronikoz, edo, telematikoki eta bar, daukagun eskubidea, ez? Hemen onartzen dut, egoera ez dela ona, egia da, batez ere eremu misto eta ez euskaldunean, baina aldi beran hemen pixkat baikorragoa naiz. Honetarako zer behar da, ez? Behar da borondate politikoa eta behar dira baliabideak, ez? Lehenik eta behin, euskaldunak egon behar dira lehiatian, ez? 2015an, Uxue Barkosen gobernua iritsi baino lehen, profil elebiduna zeukaten langileen portzentaia zen 0,9%koa. Gaur egun 3,25%koa da gutxi gora bera. Hizkuntza planen bitartez, departamentu guztiek sinatu behar dituzten hizkuntza planen bitartez, jarraitzen dugu lan egiten, arlo honetan, eta gure asmoa da, laizter, hurrengo hilabeteetan, hizkuntza plan berri hauek onartuta edukitzea, eta portzentai hau epe motzean igual izatea 5%. Badakigu ez dela iraultza, baina arlo honetan zaila da iraultzak egitea, esan nahi dut. Ezin dituzu sortu zerotik, ez dakitzen bat ehundaka edo milaka funtzionario euskaldun, ez dira langile euskaldun, baizik eta funtzionario euskaldun. Baina etengabe, ari gara honetan lan egiten, ari gara Euskara Bidea herria koordinatzen prozesu hau, ari gara lan egiten departamentu ezberdinekin, eta etengabe ari gara hobekuntzak proposatzen eta departamentuak ari dira onartzen. Hortaz, espero dute hurrengo hilabetetan, ez zaigu guri tokatzen eramatea gai hau gobernu saiora edo sindikatuen funtzio publikoko mahai orokorrera, hau funtzio publikoko zuzendaritzari tokatzen zaio, baina badirudi jarrera ona dagoela, iaia departamentu guztiek sinatu dituzte haien hizkuntza planak, eta, ni pixkat baikorragoa naiz eta espero dute laizter, hori, iritsi izatea portzentai horretara, eta ja ez da bakarrik zerbait kuantitatiboa, zerbait kualitatiboa ere bai.
aztertu da ongi non nahi dugun egotea pertsona horiek, elebiz, euskaldunak diren pertsona horiek, langile horiek, ez? Eta beti dira, publikoari begira dauden postuetan, eta hortaz, nik uste dut nahiko betuko dela harremana zentzorretan. Eta erabaki hau parlamentuaren eskumena? Kasu honetan parlamentutik ez du pasatu behar. Kasu honetan gobernuko departamentuak ados baldin badaude, gobernu saioan onartzen da, eramaten da sindikatuen mahai orokorrera, ez da loteslea, baina eramaten da, informatzen zaie, baina onartu behar duena da gobernu saioan, hau da, presidenta gehi kontseilari guztiek onartu behar dute, eta horren ondorioz gobernuko plantilla organikoa aldatuko litzateke. Eta osasunaren kasuan zer gertatzen da? Ze administrazio moduan ere hartzen da? Berdin. Bai, nik departamentu guztiak aipatu ditut, horietako bat osasunbidea da. Eta osasunbideak ja sinatu du bere hizkuntza plana, duela urte batzuk, desenteari dira aldatzen gauza asko. Atzo bertan ikusi izan nuen guk geuk Euskara Bidean egin dugun txosten bat, adibidez, Lizarrako Garzia Orkoien ospitalean seinalitika aldatu alizateko, ez? Ez daukate oso irizpide argirik, kasu batzutan gauzak elebiz daude, beste kasu batzutan bakarrik gaztelaniaz, ez dago oso argi zein den irizpidea, eta elkarrekin egin dugu txosten hori, eta guri esan digutena da atendituko dutela. Orduan, departamentuak badaude, hizkuntza planak oso zabalak dira, gauza asko sartzen dira hor barruan, eta seinalitika karteleriarena da horietako bat. Departamentu guztiak daude, batzuk bultzatzen beste batzuk baino indar handiagoz, baina kasu honetan osasunbideaz ari garelako, bai ikusten dut nahiko jarrera proaktiboa, eta arreta hobea eskaini izateko bai. Aipatzen den beste gauza bat da, eskatu ahal izanez gero, epaiketak euskeraz izan beharko litzatekela. Eta hau zer suposatzen du? Hemen gauzak oso hotz, oso berde daude. Lehen aipatu dut, arlo batzuk edo Nafarroako gobernuko eskuduntzak zirela eta beste batzuk estatuko administraziokoak edo estatuarenak. Justiziaren kasuan estatuko kompetentzia da, gehien bat, Nafarroak dauka kompetentzia txiki bat, baina gehien bat epaiak eta bar dena estatuko kompetentzia da, eta ez bakarrik Nafarroako kasuan, orokorrean, estatu mailan, ezer gutxi eginda bermatzeko hizkuntza koofizialetan ahal izanen direla egin epaiak. Baina berdin edo oso antzeko gaude Nafarroan, EAEn, Galizian, Valentzian edo Katalunian. Hortaz, estatuaren borondate falta salatu dugu ez bakarrik guk, erkidego guzti hauek, Balearrak ere bai, hor Galeuska izeneko protokolo bat osatu genuen duela urte batzuk, nolabait lobby lanak egiteko estatu aurrean, estatuaren aurrean batera joateko, estatuaren aurrean, eta eskatzera, gure hizkuntza eskubideak bete daitezen, Eta hau da gai bat behin eta berriz errepikatzen dena, askotan mahaigaineratzen duguna, baina zoritxarrez oraindik arreta gutxi jaso duena estatuaren aldetik, ez? Eta gaia aterata, hau da, erkidego eta estatuaren arteko harremana aterata, bai, aipatu nahi dut, pasaren hilaren 26an, Ana Oio kontseilaria egon zela Alicanten bilera batean, estatuko pare bat ministroarekin eta beste erkidegoen kontseilariekin, eta hau gogorarazi zuela, justizian ez dagoela modurik, elebizko arreta bermatu ahal izateko, baina beste kontu batzuk eraman zituen, ETB3 adibidez ezin da ikusi oraindik Nafarroako eskualde desentetan, kasualitatez euskaldunenetan ezin da ikusi, eta hori ere eraman zuen berriro. Edo beste arlo batzuk adibidez Nafarroan, niri duela gutxi tokatu izan zaite berritzea nana, eta ezin da elebiz eskatu edo gida baimena. Hainbat kontu daude, non estatuak erakusten duen behin eta berriz ez daukala inolako borondaterik gure hizkuntza eskubideak bermatzeko.
Tokatzen zaiguna da antolatzea, ja ez bakarrik, Nafarroa bezala, baizik eta beste erkidego batzukin batera, eta joatea egin dugun azken eskaera, ja Galeuska protokoloaren barruan, izan da pantailak elebiz, nolabait eramatea etxeetara. Hau da, plataforma handien kasuan, ez dago inolako esfortzurik euskara, katalana edo galegoaren presentzia bermatzeko, eta hau eskatu diogu estatuari duela aste gutxi. Eta txostena, alde batera utzita, baina zerikusia duen merezimenduen dekretua kaleratu du Nafarroako gobernuak, ezta? Eta zer da hau, zertan dator? Orain Nafarroako Kontseiluak egin behar du ebazpen bat atera, eta espero dugu arazorik ez jartzea merezimenduen dekretuaren bertsio honi, eta Nafarroako gobernuak gero edukiko ditu 2 hilabete erabakitzeko ze lanpostutan euskara meritatu alden eta ze lanpostutan ez. Hor, Euskara Bideak bere burua aurkeztu du eta bere burua proposatu du nolabait laguntzeko prozesu horretan. Prozesu honetan kohesionatzeko, prozesu honetan koherentzia bat emateko lanari demagun departamentu batek ezin du erabaki administrarien kasuan ez dutela meritatuko euskara, beste hainbat departamentuk erabaki baldin badute baietz zergatik hau, ez dakit kohesio bat eta koherentzia bat ematen nahi diogu gaiari, eta gure buru aurkeztu dugu horretarako, lehen aipatu ditudan hizkuntza planeten kasuan egin genuen moduan. Hor ere egin genuen, eta esango nuke prozesua nahiko ongi joan dela. Merezimenduaren dekretuaren inguruan balorazio bat egite aldera, guk pentsatzen dugu ez dela nahikoa, pentsatzen dugu anbizio handiagoa eduki beharko lukela, batez ere eremu ez euskaldunean euskara ez delako inoiz baloratuko, atzerriko hizkuntzen kasuan ez da esaten beti baloratuko denik, ezin da, 2019ko sententziek esaten dute ezin dela beti baloratu meritu bat, ez euskara, ez atzerriko hizkuntzak, ez beste meritu batzuk, baina bai aukera eskaintzen da, eta gutxienez hau eskatzen genuen, gutxienez aukera ematea, eta jendearekin harremana ez dakit, bermatzeko edo kasu horietan aukera eskaini ahal izatea. Gobernuaren gehiengoak ez zuen hau ikusi eta ez da atera, eta jarraitu behar dugu insistitzen horretan. Baina aldi berean pentsatzen dugu oso larria dela, 4 urte eta piko daramazkigula eremu mistoan baloratu ahal izan gabe euskara meritu gisa, eta oso larria da. 4 urte eta piko hauetan 100 lanpostu atera dira oposizioetara, eta euskara ez da baloratu, batez ere osasun bidean gertatzen da hau, meritu gisa bakarrik osasun bidean baloratzen da euskara edo baloratzen aldira atzerriko hizkuntzak, eta eremu mistoan daude lanpostuen iaia 80%. Orduan, pentsatzen dugu oso larria dela eta hau konpondu behar zela. Eta egin batean konpontzen da zonalde mistoarako, eta horregatik gutxienez esan genuen, hau egin dadila, ahaztu gabe, eremu ez euskaldunean, ez dugula lortu nahi duguna eta bultzatzen jarraituko dugula. Eta orain, lanpostuz lanpostu erabakitzen da? Edo deialdi bakoitzean erabakitzen da? Aditu batzuk esaten dute 2019ko sententzia horiek irakurrita, lanpostuz lanpostu egin beharko litzatekeela. Beste batzuk esaten dute espezialitatez espezialitate. Hau da, administrariak edo dakizaren teknikariak edo erizainak edo medikuak denak bere globaltasunean. Nik uste dut departamentuek espezialitateka aterako dutela hau, eta gure asmoa da laguntzea prozesuan ahalik eta anbizio handiagoz jokatzeko departamentuek. Osasun departamentuaren kasuan adibidez, duela hilabete batzuk, hor jakinarazi zen lanpostuen 82-83aren kasuan baloratuko zela euskara.
ehunetik hain urruti ez gaude. Haiek egon dira aztertzen, gu prozesuan egon gara laguntzen, eta badakit ambizioz jokatzen saiatu direla. Hau da, publikoarekin justifikatu albaldin bazen kontaktu bat, zerrendan sartu nahi dituztela espezialitate horiek, ez? Bueno, hori da bidea nire ustez, kontuan hartuta 2019an oso sententzia eskasak nire ustez jaso genituela. Oso murritzaileak eta benetan zailtasunak ematen zituztenak, adibidez, modu orokor batez, euskara eta beste meritu batzuk baloratu ahal izateko. Orduan, dekretu berri honekin atzerapen batean gaudela esan gozenuke? Bueno, 2017ko dekretuarekin konparatzen baldin badugu, bai, zalantzari gabe, nire dekretua ez da hau, ez dut sentitzen, benetan ez nago asetzen bat ere ez. Nire dekretua bai izan ziteken 2017ko dekretu hori, baina aldi berean kontuan hartu behar dugu 2019ko epai horietatik askoz egoera kaskarragoan gaudela. Hortaz, gaur egun egoerarekin konparatuta, hobetzen dugu, desente, euskara baloratu ahal izatea, adibidez, osasun bidean, lanpostuen 80%koan, gaur egun, zonalde mistoan, gaur egun, portzentaia hori 0koa denean, hobekuntza bat da. Ez da nahikoa, baina lehen esan dudan bezala oso larria da kontua, hurrengo hilabetetan jarraituko dugu deialdi ezberdinak edukitzen, eta ja oso larria da eta pentsatzen dugu euskara baloratzen hasi behar dela ahalik eta lasterren, bestela jarraituko dugu egoera berdinean, ez orduan goazen konpontzera behintzat momentu honetan konpondu alduguna, eta da zonalde mistoko egoera, eta konpontzen da, egia da, euskara baloratzen dela, balorazio nahiko duin batekin, euskara baloratzen da atzerriko hizkuntzak baino 40-50 gehiago, orduan alde horretatik arazo gehiegirik ez dut ikusten, eta kontuan hartuta ze marko daukagun, ze sententzia kaskarra jaso genituen 2019an, eta gehiengorik ez dagoela une honetan eremu ez euskaldunera eramateko, nik uste dut buruz jokatu behar dugula eta konpondu behar dugula epe motzean, ja 2-3 hilabetetan gehienez jota, konpondu alduguna, eta da eremu mistoko egoera. Eremu mistoan egon da, lanpostuen 80%, zergatik, Iruña herrian daudelako osasun zentro gehienak, ospital nagusiak, Lizarrako ere hor dago, hor daude lanpostu gehienak. Javi, bukatzeko, nola ikusten duzu euskararen eskubideen egoera, bereziki hemen Nafarroan, etorkizuna esan nahi dut? Nik uste dut oraindik markoari begira, marko juridikoari begira aurrera pauso handiak eman behar ditugula, eta elkarrizketa honetan atera dira, ez dut errepikatuko, baina uste dut hor aurrera pausoak eman behar ditugula oraindik. Aldi berean ikusten dut euskalgintzari begira, euskarazko komunikabidei begira, elkarteei begira, badagoela gihar potentea eta badagoela nahiko egoera itxarupentsu ziurazki, ez? Ikusten dut lan polita egin dela gizarte zibilean ez 2015ean, duela hamarkada desente, ikusten dut 2015etik ona desente gehiago lagundu zaiola horri, eta horrek bere emaitzak dituela. Bai, ez dakit, D ereduaren kasuan adibidez, ez? 3 urterekin, 2015etik ona, zailtasunak zailtasun, ez dut esaten prozesu erreza izaten ari denik, baina 15 bat eskola berritan ireki da D eredua adibidez. A eredua ere duela gutxi arte existitzen ezen lekuetan irekitzen ari da, ez? Eta egonkortu ere bai. Eta hor baikortasunez ikusten dugu, datuek hori esaten dutelako, helduen euskalduntzaren kasuan, gero eta gehiago direla euskaltegietara joaten diren helduak. Eta, hontan ere, duela 9 urte, euskaltegiek eta ikasleek jasotzen zituzten diru laguntzak
oso murritzak ez, 0 eurokoak ziren, gaur egun iaia 3 milioi eurotan dago diru laguntza, osotara. Esan nahi dudana da, denon artean, baina gehien bat gizarte zibiletik bultzatuta nolabait, panorama aldatzen ari dela, eta oraindik asko geratzen zaigu, kontziente gara, batez ere igual erabileran aurrera pausoak ematea zailagoa da, baina bai ikuste dut parametro iaia guztiek esaten digute, bai kontzientziazioan, bai sentsibilizazioan, bai euskararekiko jarreran, bai ezagutzan, baita erabileran ere, baina modu txikiago batez, aurrera egiten ari garela, eta gure lana da aurrera pauso horiek askartzea, bide hori ahalik eta azkarren egiteko, eta ahalik eta modu sakonen egin ahal izateko. Eta hortan adibidez, hau bezalako elkarrizketak eta hau bezalako komunikabideak ere oso garrantzitsua dira, laguntzen jarraitu behar dugu noski. Javi, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den etorkizuna. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala arratsalderako eguzkitsu geldituko da. Goizeko lehen orduetan zerua nahiko lainotuta egongo da, behe-hodeiekin, eta barnealdean batez ere Araban goizeko behe-lainoak eguerdira arte iraun dezake. Arratsalderako ordea giro eguzkitsua nagusituko da leku guztietan, goi-hodeiekin. Haizea aldakor ibiliko da, kostaldean brisa altxatuko du eta Nafarroa erdi eta hegoaldean ziertzoa bizi xamar ibiliko da. Temperatura maksimoak 20 gradutik hurbil kokatuko dira. Bihar larunbata giro dotorea izango dugu. Hego haizeak eta eguzkiak temperaturaren gorakada eragingo dute. Temperatura maksimoetan gorakada nabarmenagoa izango da ipar partean eta bertan 25 graduren bueltan edo hortik gora geldituko dira. Hegoaldean balio apalagoak neurtuko dira. Egun sentia ordea hotza izango da barnealdean. Giro eguzkitsua nagusituko da eta arratsaldetik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira. Baliteke gauean hodeitza horrek tantaren bat uztea. Igandean hego haize protagonista izango da. Hego mendebaldetik ibiliko da haizea eta temperatura maksimoak Kantauri isurialdeko leku askotan 25 gradutik gora geldituko dira. Hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira eta arratsaldean hodeiguneak nagusituko dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea modu sakabanatuan. Kaixo, aurrekoan aipatu dugun bezala, orain Txuri Oiorekin gaude, Palestina elkartasunetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, personalki, egoera ez dago ongi, baina gu hortxe gabiltza. Berriro ere hemen zaude, bihar urriak 5 Palestinari elkartasuna emateko manifestazio bat antolatu duzuelako, ezta? Bai. Eta, hori esan bezala aurrekoan egon ginen, baina tamalez, egoera gaizki egoten jarraitzen du, ezta? Eta, gogoratzearren, goazen pixka eta hasierara, eta non hasten da konflikto hau? Historia oso luzea da, eta saiatuko gara laburtzen, ez? Baina duela 76 urte izan zen Nakba deitutakoa edo hondamendi egoera, baina aurretik hasitako proiektu edo programa bat da, bai? Nakba horrekin orain bezala kriston desplazamendua egon zen Palestinako herriaren dako, ez? Ejerzito, ez dakit Israeldarra zen oraindik, 48an sortu zen Israel, eta beren paramilitarrak edo ez dakit zer ziren oraindik, baina sartu ziren eta kriston txikizioa egin zuten, orain bezalatsu edo horrela, ez? 500 herri txikitu zituzten eta jendea bota zuten bertatik, beren etxeetatik, beren lurreetatik, ez?
Eta horrekin hasi zen eta jarraitu du 76 urte hauetan antzeko parezido. Bai? Orain kriston triskantza dago, genozidioa, baina ez da orain hasi zen asuntoa, baizik eta urte hauetan guztietan egon dira 2-3 urtetik edo 4 urtetik olako bombardaketak, olako hilketak, milaka hilketak, eta Palestinar herriak erresistentzi hori mantentzen du eta aurre egiten dio nola oala, ez? Ez dago beste erremediorik eta. Eta urte guzti hauetan nolako bilakaera izan du arazoak? Israel sartu zen, Israel edo, entitate sionista sartu zen lurralde horietan, Palestinan, judutarrek Europan arazoak zituztelakoz eta holokausto bat egon zeralako, baina nolapait lotua egon zen, orain demostratzen ari da, naziak eta sionistak lotu ziren eta proiektu berean parte hartu zuten Europatik jendea bidaltzeko kolonizatu nahi zuten lurretara, hau da, Palestinara. Proiektu sionista, proiektu kolonizatzaile bat da, arrazista bat, supremazista, eta hor sortu zuten beren gobernua, beren estatua, eta Nazio Batuen erakundearen babesarekin. Palestinako lurra bitan zatituz. Nazio Batuen erakundeak esan zuen Palestinar estatua ere sortu behar zela, baina hori etzen bete eta ez da bete inoiz. Beti ari dira bi estatuen inguruan hitz egiten, baina hori ez da inoiz bete. Bakarrik bete da, lehendabiziko zatia Israelgo estatuaren sorrera. Eta hor jarraitzen du. Egunetik egunera mugak zabaltzen ditu, ez dauka mugarik. Hemen esaten dugu manifestan Ibaitik itsasora Palestina askatu. Ibaitik itsasorako proiektua da, printzipioz, eta gehiago ere proiektu kolonial hori da, hor zabaltzen joatea. Eta joan da, 76 urte hauetan, eta Palestinarak gerota lur gutxiago dute, gerota herri gutxiago. Egunetik egunera, egunero, txikitzen da etxeren bat, lurraren bat, olibondoren bat, eta horrela Israelgo entitate sionista hau zabaltzen doa eta bestea txikitzen, Eta bere banderan ikusten badugu, 2 franja urdinak dauzka Israelgo banderak, eta horrek esan nahi du, Ibaitik itsasora haientzat izan nahi dutela. Eta orain ikusten ari gara, ez dela bakarrik Palestinan gelditzen, baizik eta zabaldu nahi duela, zabaltzen ari dela, eta orain arte ere saiatu da, Libanorekin edo beste inguruko herrialdeekin. Eta, azken aldian, komunikabideetan presenteago egon den gai bat da, ezta? Eta hau zergatik ezakit izan du orain puntx hori? Zakarkeria izugarri haunditu delakoz, duela urte bat hasita. Komunikabideak hitz egiten dute gehien bat urriaren 7an hasi zela arazo hau, eta hori ez da horrela, esan dudan guztiagatik. Urriaren 8an eman zen Gazako leherketa bat, Gaza espetxe handi batean bihurtua zegoen, Baztan bezalako lurralde batean 2,5 milioi biztanle gutxi gora bera, eta apartheid sistema baten barruan, kartzela izugarri batean, eta orduan lehertu zen. Egin zuen ekintza bat, baina erresistentziako ekintza bat. Hainbeste esaten duena Israelek defenditzeko eskubidea duela, eta besteak ez dute defenditzeko eskubidea, egunero lurra kentzen, jendea hiltzen ari direnean, egunero, urte hauetan guztietan.
Orduan, Gaza lehertu zen, eta hor aitzakia izan zuten, nolapait, genozidio honi hasiera emateko. Eta beste batzutan ere egon dira, baina hau da izugarriz handiagoa, hainbeste hildakorekin, hainbeste txikiziorekin dena arrasatzen ari direlakoz, eta proiektu kolonial horren barruan sartzen delako. Eta komunikabideen aldetik interes berriak sortu direla esango zenuke? Komunikabideek erantzuten dute interes desberdinei ere, baina nik uste baita ere herrian gertatzen denari pixko bat kasu eginez. Orduan, bai hemen eta bai mundu mailan izugarrizko mobilizazioak daude, naiz eta ez zabaldu, ez aireratu gehiegi, baina izugarriak daude, baina hor ikusten dugu ze arrakala dagoen jendarte eta instituzioen artean, ez? Gehien bat Europa mendebalde honetan, estatu batuekin batera, Israel babesten jarraitzen dute, genozidio honen aurrean ere, eta naiz eta Hagako nazioarteko auzitegiak esan, bukatu behar duela genozidioa, bukatu behar duela kolonizazioa, bukatu behar duela apartheid egoera hau, baina eta gainera esaten du konplizitateak ilegalak bihurtzen direla, ez? Eta ilegalitate horretan daude gure Europako estatu guztiak. Inork ez du ezer egin, horrei aurre egiteko, ez? Auzitegiak esaten du, beste herrialdeen eskuetan uzten dela, neurriak hartzea, ez dago, bestela Nazio Batuen Erakundeak ez du instituzio bat horrei aurre egiteko badu, baina Ameriketako Estatu Batuak betoa jartzen du, eta ezin da deus egin. Orduan, egin behar dutenak dira estatuak, nola? Zigorrak jarriz, harreman diplomatiko, ekonomiko, armamentistiko, kultural, ekonomiko guzti horiek etenez, gelditu araziz, ez? Baina ez dute inongo neurririk hartu, hitzetan bakarrik gelditzen dira oraingoz, ez? Sánchezek ere esan du estatu palestinarra rekonozitzen dutela, baina gero jarraitzen dute armak salerosten, diplomatikoki, harreman guztiakin. Eta baita ere enpresa pribatuak ere konpliziak dira, eta auzitegi honen arabera, ilegalak bihurtzen dira konplizitate horrekin, ez? Eta hemen baditugu zenbait enpresa oso lotura handia dutenak, adibidez, Emetorrez hortxe daukaguna noain inguru horretan, ez? Horrek egiten ditu dronak Israeleri saltzeko, lotua dago genozidioarekin, eta segitzen du Carrefour beste bat, kanpaina pixka bat egiten ari garena, gure eskuetan ere badagoelakoz ardura bat, eta Carrefour oso lotua dago Gazan egiten ari diren genozidio horrekin, soldaduei janaria emanez, edo kolonia guztietan beren supermerkatuak eraikiz. Gure kanpainan esaten dugu moztu harreman horiek Carrefourrekin, bai Carrefourreri, baina bai jendeari ere gu hor erosten baldin badugu, konplize bihurtzen gara. Ez dugulako zezer egiten genozidio honen aurrean, eta egin dezakegu, pitinka, tentaka, zerbait egin dezakegu gure eskuetan dago, asko gara, eta indarra asko dugu. Orduan, erabili egin behar dugu indar hori, hau bukatzeko. Bestela, giza eskubide guztiak zapaltzen ari dira, eta nora garamatza. Han egiten dutena gero gure etxean ere egingo dute, orduan geldiarazi behar dugu hau, eta horregatik deitzen dugu manifestazio honetara. Beraz, geroz eta kontzientzia handiagoa dago gizartean, ez? Baina gero egoerak gero eta okerrago doa, eta gainera salaketa geratzen da pixkat hor hitz hutsean, ez?
Bai, simbolikoan bakarrik gelditzen da, baina simbolikoak ere badu bere garrantzia eta zuk diozun bezala handitzen joan da urte honetan guztian mugimendu sozial hori, ez? Nafarroan eduki dugu astero konzentrazioa edo manifestazioa eta jendea mantentzen da, baina claro, gutxi batzuk gara, naiz eta 200, 300, 400 izan astero, baina hori Iruña batentzat zer da, ez? Baina, bai, sentimentu hori hor dago eta horrek bultzatu du komunikabideetan ere gehiago aipatzera, baina orain zabaltzen ari denez arazoa Gazatik Palestina osora, Libanora, orain Iran sartzen da, orduan, nola kudeatu hori, ez? Gazatik bista kentzen ari dira komunikabideek eta egoera oso larria da. Hainbeste jende, denda kanpainetan, negua dator, gozez, hotzez, inongo baldintza, medikamenturik gabe, eskolarik gabe, ospitalarik gabe, dena txikitua, argirik gabe, ze egoera da hori. Orduan, orain, badakizu, ez dutela uzten kazetariei Gazan sartzea, hango egoera ikusarazteko, eta bertakoak hil dituzte gehienak, kazetari gehienak hilak izan dira, beste asko bezala. Orduan, ez dago komunikazio hori ateratzerik eta orain bestalde batera begiratzen hasi dira, zabaltzen ari delakoz basakeri hau, ez? Eta guk herritar moduan zer egin dezakegu horren kontra egiteko edo salaketa hori handitzeko? Hori, naiz eta impotentzia hori izan ezin dezakegula deus egin honen aurrean, ez da egia, denok egin dezakegu. Bestaldera begiratuta, bakarrik errepikatuko dugu Alemanian naziekin gertatu zena. Orduan, ez badugu errepikatzea nahi eta zerbaitik hasi baldin badugu historiatik, parte hartu behar dugu aktiboki. Ez bazterrera begiratuz, baizik aurre eginez. Eta, tantaka egiten dugu monton handia ere, ez? Eta itsasoa ere, tantaka eraiki da. Orduan, hori nahi dugu biharko mobilizazioarekin, pixka bat urte berezi hau kontuan izanik, uholde bat egitea, tsunami bat egitea, indar izugarria izatea eta gure instituzioei eta gobernuei adierazteko hautsi behar dituztela harreman horiek, pasatu behar dutela ekintzetara gu pasatzen ari garen bezala, ez? Eta orain, azken aldian berri batzuk agertu dira, Iranek eraso egin duela Israel, ez? Zer gertatu da hor? Aspaldian dabil Israel eta Estatu Batuak, edo Europa ere, provokatzen gerra handitzea, zabaltzea ingurura, ez? Horren seinale asko eduki ditugu, Sirian bombardeatu zuten Iraneko kontsulatua eta 15 pertsona hil zituzten, Suleiman orain dela 3-4 urte Irandarra Iraken uste dut hil zutela, orain Jania hil berria dute, aurreko hilabetean Jania zen Hamaseko burua, eta Iranen lehendakariaren ospakizunera edo postu hartzera joan zenean hil zuten, bai? Eta orain Hezbolako burua edo buru espirituala gehien bat, Nasrallah, hil dute baita ere. Orduan, eta Hezbollah eta hauek Iranen aliatuak dira, Iranen laguntza izan dute, eta Palestinak ere edo Hamasek ere izan du Iranen laguntza nolapait. Orduan, aspaldin dabiltza Iran provokatzen eta Iranen kontra joan nahian, ez? Orduan, hau esan dut, oso proiektu zabala dela
zona alde horretarako, ez? Orduan, ez da gelditzen bakarrik Palestinan, eta orain beste provokazio bat, provokazio hauen aurrean, Iranek erantzun duen bezala Yemenek ere zenbait momentutan, ez? Eta, noski, Israelek beti izaten duen bezala, babestu behar du bere burua. Babesten ari dena da kolonialismoa eta imperialismoa, hori babesten du. Ez bere jendea, baizik, bere proiektua. Orduan, hortan gaude momentu honetan. Eta zein da Israelen interesa beste herrialde batzuk erasotzeko? Hori, proiektu kolonial bat dela eta mugarik gabekoa, imperialismoaren ekintza bat. Eta hor dago geopolitika hori momentu honetan mugitzen ari dena. Unipolaritate batetik edo estatu batuen imperialismotik beste indar batzuk indartzen ari dira, Txina, Errusia edo India eta Brasil eta abar, ez? BRICS egin dute, beste erakunde erraldoi bat ekonomikoki eta horrela, orduan, imperialismoak ikusten du arriskuan bere burua, bere etorkizuna, eta hor jokatzen dira indar guzti horiek, oso zonalde aberatsa delakoz. Ekialde hurbileko zona alde hortan dago munduko petroleorik gehiena. Hor dago Suezeko kanala, eta hori oso garrantzizkoa da garraiorako eta komertziorako. Interes handiak daude leku hori kontrolatzeko. Estatu Batuak, Israelek, Europak ez dute utzi nahi, ez dute soltatu nahi, beste indar batzuen aurrean. Bueno, bezala, bihar manifestazioa egingo duzue, baina nondik nora joango da, ze hor... Bueno, esango dut. Bai, hasi. Bueno, manifa bihar, larunbata, hasiko da arratsaldeko 6etan Golenetik, Baiona etorbidetik barna, ejertzito etorbide horretatik, eta gero Sarasatera jautsiko da. Sarasaten, foruen monumentu ondoan egingo da azken ekintza, zenbait gauzatxo aurkeztuz, ez? Eta hori, nahi dugu jende guztia konbidatu, ratotxo bat da, ordu bat eman dezakegu gutxienez gure bizitza honetan, Palestinaren alde, eta gure buruen alde. Palestinako askatasuna, gure askatasuna izango delakoz, ez? Dena lotua dago mundu globalizatu honetan, eta denak zerikusia du egiten dugunak eta egiten ez dugunak. Kartela ere ekarri duzu, erakutsi dezakizu. Bale, kartela polita egin digu lagun batek. Hemen ikusten da Gaza ateratzen dela esku bat, erresistentzia hori demostratuz, baina loretzen da, ateratzen ditu bere adarrak, eta hemen dago Palestinako beste zatia. Eta hemen jartzen du... Eta da arresi baten modukoa edo... Arresi ez, zapi palestinarra da, hau, bai? Palestinako mapan. Eta hemen arabiak ez esaten du, al-Mukawama jadua mustamara. Erresistentzia eguneroko lana dela, etengabeko lana dela, jarduera bat, bai? Eta hori. Bai, oso polita. Bai. Eta, bueno, zer eskatzen diozue jendeari biharko manifestazioari begira? Bueno, oihukatzeko eta exigitzeko gure gobernuei, gure instituzioei, gure Nafarroko gobernuari, udaletxeari parte aktiboa izan dezaten egoera honen aurrean, edozein implikazio, edozein harreman Israelekin mozteko, bai? Israel sartzen zaigu bazter guzietara.
kirolan, munduan, unibertsitateetan, enpresetan, denetan. KAF ez dugu aipatu, baina KAF ere, Euskal Herrian dagoen enpresa potente bat, eta han ari da eraikitzen trenbidea, eta trenbide horrek jaten ditu Palestinaren lurrak eta etxeak suntsitzen ditu. Orduan, kolonizazio proiektu bat da. Kontra egiten dugu. Orduan, hori, gure jendeari esan oihukatzeko, adierazteko, gu ez gaudela ados olako egoerarekin eta gure politika horiekin, ez? Orduan, eman dizatela aurrera pauso bat eta izan daitezela ausartak, gu izango garen bezala ausartak, boikota hori egiteko Israeleri bai konsumoan, bai loturak dituzten enpresa horien aurrean edo beste, eta genozidioa bukatu dadila, konpondu dadila errefuxiatu guztien itzulera posibilitate hori, ez? Errefuxiatu pila bat dago, Iruñara iristen ari zaizkigu, eta ondoan gaudenez ikusten dugu ze larritasuna bizitzen duten hemen ere, famili bat etorri zen orain dela hilabete bat edo gexago, Gazatik emakume bat 3 seme-alabakin. Eta egun hauetan hor zebilen, Nafar gobernuak ez duela etxerik, berari emateko, eta bialdu dute tuterako aterpera, ez? Orduan, emakume bat, 3 umeekin, ume bat bihotzetik operatu dute. Orduan, ze egoeretan. Orduan, ez da bakarrik, beste batzuk ere etortzen ari dira tantaka nolapait, eta egoera oso tristea da, bizitzen dutena, eta kalean lo egiten behar bada, eta olako gauzak ez, eta Europa nolapaiteko aberats honetan, olako egoerak bizitzea, gure etxe ondoan, tristea da. Bai, oso tristea da. Eta, ja, bukatzeko, zer da manifestazio honetaz, espero duzuena zuek? Jende askok parte hartzea, aldarrikapen horiekin bat egitea, Palestinako erresistentzia nolapait babestea, ez da erresa, han erresistentzia hori, ez, olako egoera gogor batean, aurrera egitea, egin dute 76 urtez eta gehiagotan, eta jarraituko dute, baina gure laguntza osoa izaten baldin badute, pixka bat erresagoa izango da, ez? Eta zenbat eta jende gehiagok eskatu eta bultzatu olako egoerak, orduan da azkarrago konpondu daiteke, Hego Afrikan garai batean gertatu zen bezala, bukatu zen ura ere, hau ere bukatuko da, baina ze prezioa ordaintzen ari dira, izugarria, ez? Hego Afrikan bizi zutena baino igual gogorragoa, beraiek esaten dute ere, ez? Orduan, lehen bukatzeko, denon bultzada hori behar du. Txuri, zuri eskerrak eman berriro hemen egoteagatik, eta ea zer moduz joaten den manifestazioa, eta urrengo, elkartzen garen urrengoan, gauzako betu diren. Lore hauetaz hitz egiten dugun, hori espero. Eta eskerrak zuei ere, zabaltzeagatik berri hauek eta laguntzeagatik. Mi esker, ondo segi, agur. Agur, aio. Gaurkoz, hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik, asteburu ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.